doluek danok ikutzeigu, porque danok pasau ditugu duelo baino gehiago, eta urrongo duelu danok zai dautu. Ez dakigu noiz izangoan urrena, baina duelue bea bizitzan parte bat. Arratzalde hon danoi, bai, ongiet. Joan di pixket digeritzen eniz, estenario hau dana, porque non bai, nagoituta hori hogei, otamar, hola talde txikita manejatzen naiz. Eta, bueno, estelarion pixketa hondigi harrapatzeit bai. Eta bueno, hasi aurretik baita ere, oin nauken sentsazio bat, bai Maier, bai Josemai da bai Julpu, eskerrik asko hiruroi nei laguntzatik gauden organizatzen, porque itzaldi, tailerrak ematen bakit, baina gero honek suposatzen hainbeste jenden harrera, eta ekipue, eta sonidue, eta gauza gudanak, pixkata hondi gelditzea eskita, así que eskerrik asko, bai, hiruroi. Eta pixkat kontekstuen jarrikoet, bai, gaurko hitzaldi hau. Pixkete garrikoet, ni nola aileu naizen honea, nola aileuan hitzaldi hontara, da hitzaldi hau zerren parte dan baitaren nola bai, porque ez da hitzaldi suelto bat, baizik da hitzaldi gehion, bai, sekuentzia bat, edo hitzaldi gehion lehengo hitzaldi bat, bai. Orduan, neuri, nire bizitzan asko markau nindun hito bat, izan zen nire aman alkoholismoa, bai, nire ama alkoholika zen, eta garai hartan zauden baliabide emozionalak eta bai, emozionalki gestionatzeko egoera hauek eta, etzien gaur egun dien garaiak, ez? Gaur, igual baliabide askoz gehiago dauzkeu, eta, garai hartan ez zauden hainbeste, eta, ala moduz aurrea ite genuen nolabait, ez? Egoera hauekin. Eta ala moduz hori izan, gauzak tragatzen, da eutzi, eta dana hor barrun retenitzen nolabait, ez? Eta, hor segiun unik, hola, ibilbide hortan, eta, buruz azkarra nintzen, ondo jute zizten hola gauza matematikuk eta hola, eta ingenieritza ikasi nun hortik. Eta hori, mantentzen nun, hor barrun hori dana, reprimio emozionalia hori dana, eta ingenieritza ikastean aileu nintzen. Baina momentu bat aileu zen tope inun barruen, eta barruen entzun ezin nitun zati horiek, edo entzuten nahi ez nintzen zati horiek, negatzen nahi nintzen zati horiek, hasi zin volumena hartzen, eta hasi ninduen eamaten barrun eukitzea hori utzune existentziala, ezin konektau, ezin nun konektau nerekin, ezin nun konektau bizitzeko gogukin, hasi ziten volumen hartzen hori dana, eta horrek eman ninduen neu, barroa behiratzen hastea, neuk, zati batzutan terapeuta batzun bidez, beste zati batzutan ikastaruen bidez, eta ibilbide hori egiten junitzen bezala, junitzen ikusten, nola nire bizitzan kanpuen zehon estenarioa berdin ezan, baina nik bizitzeko nauken modue oso ezberdine bihurtzen hasi zen nolabait, ez? Horre barrun eraldaketa bat bezala ematen hasi zen, eta bizitzarekiko, gauzekiko, harremanekiko, beste prisma bat hartu nun, emozioak eta gure gorputz emozionala gestionatzen ikasi nun, eta horreanak eman nindun hori, ez? Egoera berdine bizitzen jarraitzen genuen, baina nila nintzen iguela da enun toki ezberdin batetik bizi nun, bai? Eta horrek sortu zin, pixkanaka, barrun bultzada bat, hemen bultza itezin zerbaitek, nik ikasi nun hau, beste batzun zerbitzurare jartzeko nolabait, ez? Nik bere garaian ez nekin bezala, jende askoke, momentu honetan noleike, azkenin askotan ezatetez, bizikagu gorputz honekin, kotxe bat baliz bezala, gure bizitzako esperientzi dana gorputzen bidez, ez? Bizitzei jau, eta askotan ez dakigu ezer gorputz honi buruz, ez? Ez dakigu oso gauza gutxi dakigu gorputz honen gestixuei buruz, ez? Askotan bereziki gorputz emozionalan bueltan nolabait, ez? Oindala urte batzuk arte, ematezula etzula existitzen, ez? Eta, ahaztu intzen nuen, hori da, bai? Orduan, hor bultzada bat sentitzen hasi nintzen, eta bultzada horrek eman nindun, hau pixkat beste batzun zerbitzura jartzen hastea, ez? Hor hasi nintzen, terapeuta bezala, eta hitzaldi batzuk eta ematen, toki baten da bestien, eta sentitzen nun hori, ingenieritza ondo mate ziten, sentitzen nun honek
gehiago betetzen indula, ez? Beste plano batzuk ikutzen zizten hemen barrun bihotzien, eta orduan hortik erabaki nun, honta dedikatzia, eta, gaur egun ja, oin terapeutan abilanin, ondela urte batzutatik ja, desente ja, batzuk ez, eta, dauket askoitzen dauke konsulta bat, Donostin beste bat, eta gero dauket eskola bat, garapen pertsonaleko, bai, bere burua gehiago ezautu nahi duen jendintzat, inkluso terapeuta izen nahi duen nantzate, eskolatxo dauket, eta hori da nolabait, ez? Pixkate nire ibilbideo zerrek ekarri nauen honea, pixkat, ez? Eta gero, justu oantxe urtebete, bai? Nire, hemen, askok errikuzate eta asko jakingo zute, bai? Nire anaian emazti hiltzen, justu oantxe urtebete, autoiztripu baten, bai? Eta, familian harrapau gaitu, duelo prozesu oso sakon baten, oso fuerte baten, eta zati baten horretik erabaki dut lehenengo hitzaldi hau gai honen bueltan izatea, bai? Oso presente auketelako neu, bai? Eta familian oso presente auketelako. Naiz eta, fasetan aurrea guzen, baina, handik, hor prozesu hortan gabiltzen hola ez? Eta gero, oso politi izan zen ere barrun sentimentue, Garbinen eriotza eta gero, hemen herri mailan, ez, sentiu nun, ni bakarrik ez, familia oso orokorren sentiu nun sare hori, ez, herrixen nolabait sentitzen nun jende asko oso gertu, oso laguntzeko gogukin, horre hon naixen nolabait, ez, eta akordatzen naiz momentu horietan berezik vulnerable zaudenin ingurukun babesa iristezatzunin bereziki barroa sartzea, eta momentu horietan hasi nintzen sentitzen nolabait, ez, olako ez dakit ez, herrixekiko edo olako sentimentu bat bezala, ez dakit oso politia, bai? Ola sarie bezala sentitzen, ez, herrixen. Eta sentimentu horietan neon bitartien, aldiberin, hori, umik zaitzen eta ere, lehen baino gehiago involukratzen nabil, nolabait ez? Eta, karo, umiek herrire ekartzen zaitu gehiago, ez? Eta herrixen ibiltze honetan, tokauzat jende asko ikustie, oso jende politia, oso jende noblie, ikusten behaien gestio emozionala nolako izaten nahi da, nola harremantzeien, ez? Eta ikusten gauza batzuk ez dute, olako jende politia eta pixket 3-4 erraminta aukiko balitio be, 3-4 nozio, ez? Norbean buruei buruz, zemak mejorau halko zan behan bizikalidadi, ez? Eta horren hortik, eukinun impulsotxo bat, esan nun, probaungo eta askoikin, oinarte Donostin ematen irun hitzaldi hauek, gazteleraz ematen irun, eta esan nun, probaungo eta askoikire ekartzi, ez, hitzaldi hauek, eta, nire nik pentsatzen nu hori, ez dakit, 15, 20, 25 lagun juntako ginela, bai? Nire sorpresako, izugarrizko erantzune hoten nahi da, eta, poza emateit baita ere ez, hainbeste jende hotie interesauta gauza hauetan, bai? Oindala gutxire arte, ematezun gorputz emozional bat ez gendukela nola bai, ez? Ginela funtzionala da mentalak, ez? Eta zaula fiziku da mentala, ez? Eta geotan nabario daukeu, ez? Beste gorputz bat ebiziala gure barruen, bai? Emozionaletik garata gore plano sutil hauetan beste gorputz batzuk ebizide gure barruen, baina, gaur emozionaletik zentrauko naiz, bai? Eta orduan, hortiken erabaki nun, hemen askoikin, ematen hastie, 2 hilabetin behin, gutxi gora bera, bai, olako hitzalditxuek, tematika ezberdinenak, eta normalin aukerako ju tematikak izango ie, gure egunerotasunien, nahi o ez nahi gertu edo urrutixo danoi ikutzeizkuen gauza nola, bai, ez? Eguel harremantzeko modukin dauken hitzaldiak, ansiedadie, adikzioak, jungo naiz erabakitzen urrungu ez, ze gai ekarri, baina nik ekartzen jarraituko, zuen partetik harrera daun bitartien nik guztua jarraituko, bai, hauek ekartzen gauza hauek. Eta, hoxe, bai, honekin pixkatola markotxo bat, bai, nun ubikatzean, bai, hitzaldi hau, gorko hitzaldi hau. Eta beste kontu bat, bai, hitzaldi honen bueltan, gaia dolua da, doluak, azkenin, doluek danoi ikutzeigu, porque danok pasau ditugu duelo baino gehiago. Hemen daukeun adinekin, kendute bakarren bat ikusetela, handikene 9-10 urtea ez dela iristen, bai, hau kondik etzen esperimentauko hori baino,
baina orokorrin beste danok, bai, gutxinez dueloren bat pasau deu, nolabait, bai, eta urrengo duelu danok zai daukeu, bai, ez dakigu noiz izangoan urrena, baina duelu ebea bizitzan parte bat, nolabait, ez? Eta horratik, batzuk ongo zate hemen interes generalakin, eta beste batzuk ongo zate igual, duelo momentu bat bizitzen izatelako, bai? Orduan, nik gonbidatzei zutet, eta zati baten baita ere, formatuen erabakitako baten fondo hori dena, olako ilunela atzia, bai? Eta pixka baita ere zueire intimidade espazio hori latzeko, bai? Ze agian batzuk zaudete duelo bat bizitzen, eta ni oin ekarreko juten gauzakin, bai huel ikutu ingo zaituzte, eta gonbidatzei zutet, nehar gura sartzatzuten nahi, nehar itxeko gu etortzatzuten nahi, bai? Egin lazai nehar, bai? Ilunpi pixket utzi deu, bai? Eta eserita zautenak ikuste bat imazute, ondun daukuzutena neharra zaidena, lagapakin lazai, bai, utzi lazai, bere prozesua bizitzen, bai, ze negarra bea da doluen prozesu bat, bai, eta baita ere bizian gizartean gaudo dituta olako gauza bakardadin bizitzea, bai, eta, enukena, bai, norbaitek komune atea barra ukitzi, bai, neharretia, hemen eiteko aukera aukenin nola, bai. Orduan batetiken lehenengo gonbidapena hori, eta gero bigarrena, gau nina goitute, nik itzaldiak eta ematen jutenin, normali izate hori, 20-30 laguneko talde txikiak, eta orduan ez da izeten nire itzaldi bat, izatea ni azten naiz konpartitzen, eta gero norbaitek ekartzeit bere zerbait, horren bueltan horrekin lotziona, eta horrekin eiken jutegean nolabait, ez? Tailerra edo itzaldia, ez? Karo, formatu hontan, asko zotzau edan nolabait, ez? Distantzia da hortik honea, ez? Orduan, karo, distantzia honek pixkat ezberdin iteu tailerra, baina nik nahi dut baita ere bai interaktibo izatea eta zueke, ni gauza konpartitzen datorren bezala, dudak, galderak, gauza espezifikoren baten norantza espezifikoren baten norantzatzien nahi baldin bazute itzaldia bai, porque azkenin duelu oso zabala da, nik hasiko naiz ekartzen linea batetiken, baina igual hemen norbaitek, azkeni beste linea bat interesa ezatez, ekarri linea horiek, bai? Orduan, nik ulertzet, askontzat, niretzako violentu ikan bezala hola hitzeiki baitan ez, formatu honetan, oandik ez nabelago jute bai, terreno oandik ez dut konkistau, zuentzate ulertzet, zati baten dezerozu izetie bai, derrepente igual hor, zazpigarren filan zautenak, izotza apurtu da derrepente zerbait konpartibal izetie bai, orduan, da horratzien nunbaitin dago Maier, bai, harrera indizutena bai, zeineko gorre batekin zarreran zaun, bai, emakume bat, eta Maier hauke mikrofono bat, bai, orduan, norbaite galdera bat baldin mokuste dozen modutan, esku galtzau, eta Maier zuena gerturaukoa, bai? Nahi baldin mazute mikrofonu mango izute eta zeuek galdetu zuzenik mikrofonukin, eta nahi baldin mazute, zuen intimidadien Maierri esan zer nahi dizuten galdetu. Eta Maier etorrekoan era, da niri izango. Esplikatzen naiz, eta hartara, porque askotan, ez da erreza izeten, bai? Hola, irikia, nahi beste jendekin, bai? Konpartitzia. Eta are zailo askotan, mugiute gaudenin gai batekin, edo vulnerable sentieraztea joen gauzakin, bai? Gaiekin, bai? Orduan, zaitze aldea, hause eta momentu okurrezaten formulia, urrengo baten zerbait hobi okurrezko, hobi egingo dugu, bai? Baina momentuz adaptatzen, bai? Tamaino hau eta baita ere, bai? Bueno, zarrera txauta gero, bai, hasi ingo naiz ja pixkat, bai, doluan enfokatzen, bai. Momentu enten nabil empatizatzen. Bertzola isekin. Gaixe jartzen jo benin, ez da? Derrepente isilik, danak hor bere zain. Ni hemen gure eratetan bitartein dana isilik, bere zain. Vale. Orduen. Lehenen ekarrikoet duelun bueltan, bai, gauza orokor bat, bai? Dolu esate deunin, askotan dolu hitzeite deunin, zeiun identifikatze deu hildan norbait, bai? Dolun ez geha sartzen norbait hiltzanin bakarrik, bai? Niretzat importanti dan zerbait forma aldatzeanin, duelun sartzea gorputza askotan. Oin lurra emango jot esan detan esaldi honi, bai? Porque oso zabala esaldia, bai? Adibidez, ni baldin mano bikote harreman baten, eta bikote harreman hori bukauin baldin badeu, duelun sartuko naiz ni.
bai? Ni baldin mano famili proiektu baten, da famili proiektu hortan, naiz da seme-alaba dauzkon, da seme-alaba horien gurasoek gu bio jarraituko duen izeten, baina ja, gu bio ez dugu alkarrekin jarraituko, hor dolu prozesu baten sartuko gea, bai? Orduan, prozesu hortan bizitzeien faziek, exactamente, maite duen norbait hiltzeanin, bizitzeien fase berdin-berdinek izateia. Ze azkenien, duelu egitzek behar izaten bezala, bai, duelo dolorretik dator nola, bai, da azkenien da un prozeso de dolor, bai. Eta orduan, min emozionalakin ikutzei guen, horretik ikusiko ustenik, esplikate juten bezala, ze fase dauzkeun, edo ze etapa dauzkeun, jungozate ikusten, orokorrien, bizi momentu ezberdinetan topauzeatela fase hauetako edozeinetan, bai? Eta azkenin da, min emozionalakin zer ikusi dauken, edozein fasetan gauden bezala, hauekin topatzeia, ez? Orduan, hori, batetiken hori lehen, ez? Dueluen begira dau pixkat zabaldu, bai? Eta eriotzatik haratago beste modu batzutako eriotzata, bai? Zabaldukot baita ere, bai? Orduan, dueluek dauzke, bai? Modu batea duelu hartze bai? Dueluen identifikako jau gehien bat, jaikin gona izan handik. Bai, aurkisek ibiliko ditu. A ber, hau ipiniko eta hemen. Ba, aurkisekin errepresentaukoet dueluk dauzken fase ezberdinak, bai? Porque honi itzeiten jugu naiz nik, gauzak, beteak, gero jugu naiz linea bateak, jugu naiz beste linea batea, bai? Eta hemen eukitzien, irudi batzuk, bai? Nolabait irudi batzuk edo aulki batzuk definitzeko ze fasetan gauden, nik uste lagunduko egula pixkat lurra ematen, bai? Ekartzen nahi izena, bai? Orduan, duelo prozesu bat asteanin, lehengo fazie, eta guztat beti izeten, bai? Lehengo fazie izetea deitezako xoka, bai? Beste faziek, beste etapak danok dauzkegu, bai? Duelo danetan ematie. Lehena ez da beti ematen, bai? Eta lehena izango zen xoka, bai? Ze duelo prozesu bat asteanin, batzutan bizitzak sorpresan ekartzeigu, bai? Bani ekarritan bezala, bai? Nire anaian emaztea hiltzanin, adibidez, bai? Xoka izen zen, bai? Autoistribua izen zen, eta errepente, xoka, bai? Horrek xoka emateu. Bikote harreman baten dueloa jute baldin naiz, bai? Porque, bueno, geota bikote harreman banaketa gehi otei, bai? Da duelo hori geota gauza normalizau da nola, bai? Horrati baita ere adibidetan sartu ingo ez, bai? Duelo motau. Bikote harremanak emate genien, bai? Pentsau, erabilingo zailo, bai? Nahera, bai? Pentsau zutani bikote gala, bai? Eta momentu baten, ni hasi nahi sentitzen, ni hemen ja sentimentu aldatzen hasi zatela. Bai? Ja ez dut leheno sentitzen una sentitzen, eta hemen zerbait raro hasi zatez, da horrekin nago gola, baina hori nire barru nahi naiz bizitzen. Ez dizut kanpoa zer esan, eta hori nire barru nabil. Da igual nabil, honi bueltaka, 3 urte. Esplikatzen naiz, bai? Nago igual 3 urte, nire barru nau, baina hau zer da nahi gertatzetan izaten hau, jau bukau alda, ez alda bukau, ez dakize, bestie, tak, beste toki batea behiraukoet, porque banatzi planteatzi gehiagik izat, ez dakize, bakize, bai? Da horren sartzek haulako tokitan, kao, ni ju 3 urte, hau pixkanaka digeritzen, hori, neta tamen ez dago xokik. Esplikatzen naiz, baina horrepente etorri naiz, nik 3 urte buelta mandizkot, inkluso 3 urte buetetik azkeneko urtete terapian nau, haber laguntzei ben aklaratzen, ez dakize, aklarau naiz, eta ia banator erabakiakin, bai? Eta banator zurana, ez daizut, banatzi erabakiet. Karo, zuretza xoka da netzatez. Esplikatzen naiz, bai? Orduan, xokak harrabatze gaitu pertsona batzuei, edo duelotan batzutan egoten ez da beste batzutan ez da egoten, bai? Xokak eukitzeuna da, gorputzek hartzeu golpe oso fuerte bat, bai? Eta orduan, guk gorputzien daukeu sistema nerviosu edaitzan gauza bat, bai? Sistema nerviosu dana esplikatzen naiz hasiko, porque bestela zailue egungoza sistema nerviosun esplikaixo, bai? Orduan, sistema nerviosuek dauzke bi estado, bai? Parasimpatikue da relajaute da honin, da simpatikue da alertan sartze ganin, bai? Gero dago beste estado bat, dala kongelamentu edaitzezakona, bai? Izango denune trauma izenakin edaituko denun, baina ez denez hasiko ez da trauma esplikatzen, bai? Baina da estado bat, nun gelditzen naiz alertan, eta alertan katiauta gehatzen naiz, bai? Eta orduan, xoka ukitze dunin, askotan da, xoka hartu dut, bai? Eta gorputze dauket, hemen sobreaktibazio baten hola bai? Da, derrepente,
oantxe notizia jaso dut, eta dauket energia pilo bat gorputzen, dauket energia ona juteko, bestea juteko, pentsamentuetan burukin, pipa, bai? Orduan derben denau, energia pilo batekin, bai? Energia hori berez ez da nire vitalidadetik datorren energia, bai? Hori da, zerebro reptilianue hemen atzin daukeun zerebro bada, bai? Gorputzen daukeun normalin lo eotean zerebro bada, bai? Baina aktibatzea alerta oso fuertia honin, eta reptiliano aktibatzea nin, bildurra energia kartzeu, bai? Da bildurrak, eukitzeu beak, ez dakit, base energetikoa bezala esango nuke, bai? Giltzurrenetatik tiratzen askotan, bai? Giltzurrenetatik etortzea, energia hori askotan, eta horrek egiteuna da, gastatzeigu, bai? Gorputzien daukeun energia bat ez dana gastatzeko berez. Bai? Orduan, vitalidadea daukeu, baina ez da vitalidadea bat barruko vitalidadetik datorrena, bai? Orduan, xok hontan, askotan gorputzek gehatze hemen, eta ez dakigu nola xoketik bajau. Bai? Eta askotan, xoka auki baldin badeu, esan nahi du gorputz horrek hartu dula golpe bat, haundiegi sakona, ezin dula digeriu da kongelauta utzi duna. Bai? Orduan, kongelamentu prozesu hortan deskongelatzen asko laguntzeuena, da beste pertsona bat. Bai? Bereziki guretzat importanti dien pertsonak, bai? Nik bihotzien babesa sentitzetan pertsonak, pertsona hauekin eon, eta pertsona hauekin ikutu, bai? Kontakto fizikue, lastana, bezarkadak, bai? Babesa, akurrukaute hotie, bai? Alkarrekin bezarkauta loitie edo, bai? Edo kontakto fizikune hotiek, gorputzien, bai? Sortzeu sentimento bat, sentsazio bat, korregulazioa deitzena, bai? Korregulazioa da, hola azkar da gainetik esplikatzeko, bai? Ume batek ama batekin bizidun estado hori, bai? Ume bat jaixotzean, ume bat ez da regulatzen emozionalki umetan. Orrun, daukelako tristurie, daukelako gozie, daukelako kontaktu berra, berdin du zer, neharringo, bai? Da ez da regulatzen. Orrun, onbarin, amak edo matriz madre terapian deitzeuna, bai? Da, bea zaintzeko eta babesteko rola hartuko guen elementu hartuko ju bere tribukuek, bai? Bestela dana man gainin gehatzea askotan, bai? Orduan, matriz madre horrek, egizona da, hartu jau eskutan, eta nik hartze zaitutelako, zu derrepente regula huilezea, lasai huilezea, bai? Da hor, mekanismoa sortzea, beste pertsona batekin kontaktun gaudenin, baina pertsona horrek jakin inberdu ni pasatzen nahi zen, eta nire bihotzak sentiu berdu pertsona hori niretzat toki seguru badala, bai? Nire bihotzantzat babesgune badala. Eta hori emateanin, nire sentitzeko kapazidadie, nire regulatzeko kapazidadie, nire emozionalidadie, sostenitzeko kapazidadie, eikiana da haunditu. Biderkau bezala eikia. Da hor dago pertsona daukun, gure pertsona daukun, potentzial haunditako badauko gure nola baita, ez? Orduan, xokin da honin gorputze, komeni dana da, gorputz hori, sistema simpatikotik, parasimpatikoa jaiztie, bai? Orduan, xokin baldemanao, importantie, bai? Zaiako naiz ekartzen, fase bakoitze ekartzetanin, zaiako naiz ekartzen zerrek laguntzeuen fase bakoitzien, bai? Norbait ikuste baldin bazate fasearen baten, jakiteko zen orantza hartu, bai? Zaiako naizula herramienta praktikuk ekartzen, praktizia dieukitzeko, bai? Itzaldi honek. Orduan, hor, fase hortan, importanti da hori ez, kontakto fizikukin regula ualizetie gorputzen, bai? Orduan, xoka pasauta gero, nik zilak, amen. Bigarrengo zila bat ipiniko eta hemen, bai? Eta, xoka pasauta gero, sartzegea bigarrengo fasien, bai? Bigarrengo fasiei, deitezako, erdeaz ditzako negazion, bai? Euskeratuko etola, baino negazioa dituko isot, bai? Da negazio fasia. Da, hemen, fase hontan, fase hontan bi linea daude, bai? Bat da, negazio, nola karikotan. Negazio fasiek, bai, bi zatitatik ekarrikoet, bai? Lehena da, ni bizitzen nahi zen egoera hau, bai, bizitzak egarriten dolu honek, sortzeiten mina, nik ez dakit nola gestionau, da ingoet ukau, bai? Familia askotan, bai, gertau da norbait hilda, eta gero hartu, eta familia horretan ja ez da hitzeingo honeatik, ez da pertsona honen izena esango, bai? Eta hori nik eduna da, alda neinin iskutau, nola bai? Esplikatzen naiz, ukau ite dugu gertatzen nahi dana, bai? Honi ditzago ukazio fasia edo negazio fasia. Ulertza honeino, bai?
Adibidez ekarriko dizuet bai, pertsona batena oso representatiboa da, bai. Gizon bat etorri ziten behin terapia, ez da gizon, 50 urte bueltan zen, pixka gehiago, 50 baino gehiago zeuzken. Eta hau zan, hori, basarri mundutik eta zatorren gizon bazan, eta beretzat bere aite oso pertsona importanti izen zen. Eta bere aitek, oin dela nire konsultatori baino 15 urte lehenuo hiltzan, bere aite, bai? Behantzat oso pertsona importanti izan, eta orduan bere aite hiltzanetik, gizon hau zeon, duelue egin ezin da. Orduan, karo, norbaitek hitzaitezun bere aiteatik, edo analako, eta ez hitzen horretik, porque neharrezazten naiz, eta hola, bai? Daka, honez hauken esperantzia askotan ezatea denbori dana zendatzeula, bai? Hori ez da egia, bai? Denbori da elementu bat zendatzeuna, bai? Denbori lai mertzau bere lan aiten, bai? Bestela denbori enkistauta gehatzea hor, bai? Orduan, ze gertatzen zigun honi? Hola zigun da, pentsau, 15 urte zigun, hola, bai? Eta nik konsultatori zen esan den, jo, haien duelukin atazkauta nago, 15 urte pasau dira, eta ez da gize, bai? Eta, betu, zaiun zein genuen, hause barren genuen, bai? Bere mobile hartu nion, da zanion, haien argazki bat baukezu? Zantzian, bai, bauket. Haipin izun, mobileen bere haien argazki bat, zanion, baukezu abesti bat haikena oroitarazte izuna? Eta esan zian kanto bat, ni bilaunun Spotify bilaunun, ipini nun fondotik musika hori. Eta esan nion, simplemente, argazki hori ikustenean bilertien, musika honekin, arnazteko, sentitzeko bai, eta hori sentitzen egoteko. Kisto neharraldia gota zitsun. Egontzan hor, neharrez, ez dakitzen baitzen zan. 30 minutu igual, geldiure ingabe ontzan neharrez, bai? Betu 15 urte pasau zila, bai? Duelo intzanetik, bai? Zikun 15 urte negazioan. Aizan 15 urte bukatzen. Orduan, kao, 15 urte bukatzen baldin mazau duelo prozesu ez tezu hasi. Gero esplikau dizuet, duarrengo prozesu hirugarrengo fasin astea, bai? Hau edie preliminarrak bezala nola bai? Orduan, karo, gizon honen kasuen, hori genuen, zaio bukau genuen, eta zaio bukaren zanion, zen modu zau da, zantzien, buah! Ez da gizemat urte ez nitzela hain ondo sentitzen da. Behitu zenula, ez nion zerrein, bakarrik emanion aukera, neharrein alizeteko, bai? Eta gertatzen edan egisekin bat eitiko. Esplikatzen naiz, negaziotik, bai, urrengo faziala, bai, karriko urrengo zikia. Bai. Ekarri nizo nahi zentzan, negaziotik onarpenea etortzeko posibilidadi ekarri nizo nien nolabet, bai? Horo, onartuzun gertatzen nahi zena, onartuzun bere gorputzak neharriki bertzula prozesu horiteko, neharriki etzala txarra, etzala atazkauta geldiko, behar pentatzen nehar horri toki gehiago manezkeo depresio bat ezartuko zela etzala segulateako, bai? Eta horrekin nintzuna zen duelue perpetu hau. Orduan, negatzeko modu bat, izetea modu mentala nolabait, bai? Ni burukin, nire ezjakintasun emozionaletik askotan, bai? Askotan simplemente emozionalki egoera batzu gestionatzen ez dakigulako, geuk simplemente geuna da ukau, bakao, nire gestionatzeko modua negatzi, porque onartu ezkeo ez dakit nola gestionago nolabait, bai? Eta hori da baita ere ez digulako erakusten asko. Osea, ez digu erakusten ez da ez jakintasun badolako baita ere, bai? Gizarte mailan egoin dela gutxi arte gauza hau getzen existitzen. Oain egia espazioa ematen. Eta interneti da gauza hori ezkerre oso velozia askokin nahi da, ez? Hau edatzen, eta bueno, hemendik 15-20 urtean normalizaute ongoa gorputz emozionalei espazio ematia, ez? Baina, garo, ez jakintasun hori daun bitartien, negazioa, ukatzie, da soluzio posible bada. Ez dizu duelue transitatzen lagatzen, baino aurrea egiten lagatzen, alazuz, aurrea, bai, errenkazu ez, borri gizona bala zihun. Bai, 15 urte zihun, modu bat beste errenka bere prozesuen, hau atragantaute zaukelako prozesu hau. Orduan, negazizue mentala danin, zati mentala praktikamente erreza da lidiatzi, porque azkenin dana da, pertsona hori konbentziaraztia, ze importante dan, bai, onartzi gertatzen nahi dela, bai, eta negazio fazian, nik hemen, apuntaute garritu goz batzuk azpere, ezazteko. Negazio fazien, laguntzeun gauzatako bat, bai, oin rekursu ekartzen bezala nolabait, bai, negazio fazien gaudenin laguntzeunak. Negazio mental hontan gaudenin, ezin deunin hau hartu, ezin deunin gertatzen nahi den hau hartu, laguntzeuna da, simplemente jarri, nire barun da hoxe esan, bai, hau gertatzen nahi da. Tarnaz hartu eta sentiu. Bai? Beira hau gertatzen nahi da nahi da, simplemente esan, bai, tarnaz hartu eta sentiu. Hau gertatzen nahi da, bai? Hau gertatzen nahi da onartzetan nien, da egitena da negaziotik
pasatzen naiz onarpenea. Oin esplikako eta onarpenin ze fasetan sartzea, bai, duelua menikia. Ona sartu arte ez da dueloik, bai, hirugarrengo fasea sartu arte. Orduan, bigarrengo fase honetan gaudenin, eta bigarrengo fase hau danin mentala, bai, oain esan detena. Baina eske bigarrengo fase hau beti ez da mentala izeten, batzutan gorputze beak ezin du, bai? Batzutan izatea, bale, ni nahi dut, bai, nik onartzet hau gertatzen nahi dela, uola dela, baina ere gorputzek ezin du, gehiagizat, bai? Eta hemen sartzea, ansiedadie, bai? Gaur egun, jendingan oso orokorra dan sentsazioa nola bai? Ansiedadie sortzezagu, porque azkenin gu pertsonak, gure sentitzeko kapazitatea, bai? Daukeu, gure sentitzeko kapazitatea dihu, gure arnazatik, gure movimentutik eta gure espresiotik, bai? Adibide bat jarriko izutet, bai? Pentsau ni nahola hemen, adibide, bai, bitu, Irune ibilingo zaiut, bai? Pentsau zurekin nahola, bai, Irune, da derrepente aizala neri oin hemen, hola, burun, hola, lastantxo batzuk eta egin egin, hola, bai? Eta nik orduan, kao, lastantxo egiten izan bezala, egon gara izola, bai? Osea, aukiko gogu, arnaza hartzeko, bai? Eta inkluso gaina lepue, da zorbada eta mogiko jut, hasta placer hori ondik eta geixo sartzeko gorputzea, bai? Movimentu espazio emateio, bai? Eta inkluso ero gaina, espait lotzak irabazten, bai? Olako sentsazio batekin, engotena da, ampli hau sentitzen nahi naizena, bai? Gu pertsonak hiru elementu hauekin errotzegea sentitze deun horta, bai? Baina aldiz, adibidez nahi zugik izton bildura emateio, bai? Orduan, pentsa hemen sugeba daola, bai? Sugeba aldi mao, nire gorputza inguna da, ez dut arnazaik hartuko, ez teiz mobiko, eta ez dut ezer, bai? Justu kontrako movimentue, ez sentitzeko. Esplikatzen naiz, bai? Orduan, gorputzek, gero, bigarrengo fase hontan, gorputze danin limiti jartzen nahi izatena, porque ni buruz da borondatez igual nahi dut aurre hain, baina kontu neuki berdeu gorputz baten bidez bizi gehala, da askotan nahi izeti ez dela nahikue, bai? Gero, gorputza hau, kotxe hau manejatzen ikasi merdala, porque batzutan ni nahi dut nunbait jaman, meo kotxe gasolin ez moke, ez naiz iritsiko, bai? Orduan, zentzu hortan, nik negazio fazien gorputze sartu zatenin, normalin gorputze egiteuna da, hemen dago organo bat deitzena diafragmia. Eta orduan, diafragmia egiteuna da, kontraiu jau, eta orduan, kontraitzen bezala, ez lagatzen arnaza hartzen, da orduan, itxomen sentsazioa bezala aztea, ezin dut arnaza hartu ondo, bai? Horratiken, ansiadi dauken jendien, normalin hemen pelota bat eukitzeu beti, beti pelota bat aztea, ezin da arnaz hartu, honi kaso espaiotiken edo espaldi makit honekin lidiatzen, peloti ez tarrira igotzea. Eta gero peloti hemen baite, da orduan hori jendia aztea, bai, da pelotie gora iristen azteanin, jende asko aztea sentsazioa eukitzen hilingo naiz, bai? Porque ansiadi hemen norbaitek ansiadi euki balde mazute, hola, maila altuen, ansiai maila altu neukidun pertsonanak bat ikebe sentsazio honegin, ez? Saia estarrira jaudanin sentsazioa ja hilingo naizela nolabait, bai? Eta da, gorputzek, ekibulako diafragmik nahi du, bai, kontrol hau sentitzen nahi dana, nolabait, bai? Orduan, nolakotan, askotan laguntza berdeu, bai? Ba, laguntza hori izan laike, profesional batena, terapeuta batena, odan alako batena jun, laguntzeko, bai, diafragma hori, bai, edo gorputz hori soltatzen, askatzen, nik buruz pres naon onarpena nire gorputzeke ein alizeteko pixkanaka. Bai? Eta pixkanaka hortan prozesu bada, bai? Nik zenbada gehiago ohituta auketan gorputze, prozesu emozionaleta, gorputze disponibilio dauket, nik burukin eamanetan tokira emateko. Bai, nik prozesu emozionaleta espaldin mokueto ohituta, da 150 kiloko pertsona bat behobie bat eki bezala, bai? Eina aldu pertsona horre behobia, bai, baina lehen entrenau berdu da, pilo bat entrenau berdu. Baina momentu hontan, estado hontan ezin duen ez dio ematen gorputzek. Berdin da gure prozesu emozionalakin, ez? Orduan, zenbat eta rodago gauden, zenbat eta gehi ohituta gauden gorputz emozionalik toki ematen, bigarrengo fasetik, hirugarrengo fasea pasatze hau, organiko errezo edo eramangarri bengo ezaku. Eozen momentutan, galderak eta baldin mauzko uste, jun eskualtzatzen eta jun galdetzen baita ere, bai? Hemen adibidez, negazioakin, bai, anedote txiki bakariet, ez da duelukin, baino hauke pixkat zerikusia, bai? Askotan, gizon da emakume arteko bikote harremanetan ematean dinamikatako bat, bai? Adibidez, negaziotik onarpenea pasatzeko,
emakumik normalin disponibli hotezate, bai? Igual faktore gehiago ongoie, bai? Baina hilabetero hileku eukitziek beak, nahi ez nahi, bai? Derri hortze zauzte, hilabetero, bai? Paroi batek ja, movimento emozional batekin egotea, bai? Eta nahi ez nahi, hor zaudete, bai? Horta gehiago hilda, gehiago ohituta. Eta horren hortik, askotan errezo ulertzen dute, momentu batzutan, simplemente geizkina hola, eta gaur atzaldin edaten bakarra dela, geizkion, baina zurekin. Geizkion, baina konpainia naun bitartien, bai? Eta horren, terreno hori normalien, emakumik gehiago irabazite hauke, bai? Baina hor atzea joku askotan, gero hor, etortzea bikotie gizona, ez? Eta, hemen izango naiz emakumik, eta hemen izango naiz gizona, bale? Hemen ez eiteko, bai? Orduan, hemen nago, hemen konpartiu dut, ez? Jo, geizki nago, da, bueno, kontatzen zu, jo, bai, geizki nago, gaur goi bel nabil, ez dakizet, da, mentxe, bai, hola xeoteko eta mentxe mantatxukin, hola pelikula bat ikusiko nun zurekin, eta hola goxo-goxo egon, da, hausean egin da etena, bai? Eta gizonak, ohitura falta hortatik, o zailtasun hortatik, estado emozionalin egoten, joera askotan izatea, bueno, baizu hori, korrik aitea juntzaite, beste hori izu, esplikatzen naiz, da, joeri, zehoz izate izut zu hortik ateatzeko. Eta orduan geho, nomai emakumi, rebota iteamen, porque nik ez nahi ni hemen dikentzie, nik bakit estado emozionalin egote ze importante dan da, zea beraz dan da, hausi nahi denik, ni nahi dena da, hemen egon lasai, eta zun erondu neotia. Bai, esplikatzen naiz pixkatola, bai, orduan, dinamika honek pixkat, bai, erakusteu hemen, batzutan hemen ematean dantza bat, bai. Orduan, bai, orduan, hemen diken daukuna da, mentalin baldin baukenik negazioa mentala baldima, bai, onarpenea iriki, bai, hau gertatzen nahi da. Eta negazio baldima gorputzek ezin ditela geixo, hor ja laguntza eskau berdet, bai? Laguntza eskau berdet, izen leike terapeuta bate laguntzie, edo izen leike nire ingurukuena jun, eta baita ere lehen esan dizutena, bai, korregulaziotik jotzi, bai, korregulazioa inguruko bat esan, nerekin noteko, nere ondu noteko, ikutzen eoteko, ikutzik asko laguntzeu, bai, bezarkak asko laguntzeu be, begira mantentzik asko laguntzeu, bai. Orduan, behin negaziotik pasau gehanien, bai, ja, aztegea benetan sartzen dolu prozesuen. Eta hemen aztea, irugarrengo fasi da azkenin, duelue irugarrengo fase honetan itea, bai, irugarrengo fase hau da. Baina ikusi ze hor dudan. Hirugarren fase hau da, onartu etanin hau gertau indala, onartu etanin nik maitetan pertsona hori ja ez da hola, edo nik nahi detan forma hori, ez? Ni nahetan bikote harreman hori ja ez da hola, odan alakun hori ez, hori onartzet, eta hor ja minek hartu iten hau. Bai? Eta hor ja minek hartzen hau nin, hor etortzeie tristura, utzunie, desanparue, bai? Hemen duelo fase honetan, hirugarrengo fase honetan sartze ganin, gertatzezagu gauza bat barruen, barruko argianak itxaldu bezala itxizaizkigula. Bai? Sentsazio bat da, depresio baten antzeko sentsazioa da, eno ez da depresio bat, baina ez dago depresio batekin relazionan laike, bai? Porque azkenin, depresio baten patologia bat ikusi laike deu, eta dolu ez da patologia bat, bai? Dolu da prozesu natural bat, pertsona danok biziko deuna behin da berriz, eta homendik eta hil arte, homendik beste behin da berriz pasauko deuna nolabait, bai? Orduan, ahaztu intzatzen nintzen. Hori da bai. Hemen, sartze gala hori da, tristuran, hemen hartzea jutzuniek, bai? Eta hemen, askotan, gorputza habitatzi oso zaila izatea. Bai? Porque hemen angustia ote batzutan, denbori eterno itea, bai? Eta askotan egotea dueloko lehengo etapatan, batzutan, gorputz hontan egotie oso gogorra izatea, oso zaila izatea, bai? Oso zaila izatea gorputz hontan eon eta norbean bakardadin egotie, bai? Porque norbean bakardadin leke angustia igo, desanparo sentsazio hori, utzune sentsazio hori, bai? Oso gogorra izateana, argianak itzaldute dauzket, bai? Askotan hemen sentsazio izatea betiko geldiko naiz hemen, ez naiz hemen dikateako, bai? Bakoitzek segun zema duelo bizitun, normalizatzeu etapa hau edo pentsamentu hau garrapatze gaitu, ez? Eta etapa hau bereziki gogorra izatea, bai? Baina etapa hontan,
Etapa hontan, egotea gauza bat, dala barrun, pakiotea. Bigarrengo fasina honin, barrun burruki egotea. Porque gertatzen nahi denakin burruka nao, bai, horren hor tentzio bada. Eta hemen dauketan energia, hemen dauketan vitalidere tentzio hortatik etortzea, burruka hortatik. Realidadi onartu nahi ez hortatik etortzea, bai. Hemen nahonin, naiz da bildurreuki emozionalidad hauei, naiz da ohituta dozan hau egoten, naiz da oso zailedan gorputze habitatzi estado hortan, barruro kontaktu baldin mauket, barrun pakiotea, bai? Eta barrun pake hori baldin mau, hemendik zendautateako gea, bai? Barruko pake horrek zendatzeu azkenin nolabait, bai? Orrun, fase hondan sartze ganin, lehen esan den bezala, barruko argianak itzaltze zaizkigu, bai? Barruko argianak itzaltziek gorputzen barruene bere helburu dauke, bai? Nik azkenin nire barruen zirugia txiki bat inberdet, bai? Hola, metaforikoki esplikatzeko, bai? Hola, metafora bat ekarriko ez, bai? Ez da insimplistie, bai? Baina hola ekartzeko moduen, hola ulertzeko modu baten, da zirugia mental bat ingoan bezala, zirugia psikiko bat ingoan bezala, bai? Zer nire buruen daude pertsona batzu, nire burun dago estenario bat, da orduan ja estenario hori ez da, orduan pertsona hori kendu berdetu, estenario hori aldain berdet, ez? Orduan da hor, organo bat aldaun berko banu bezala, bai? Edo kendu inberko banu bezala, bai? Eta horre prozesu horre gorputzien eskatzeu reparazio bat. Eta orduan, reparazio hori aseguratzeu gorputzeik da barruko argianak itzaltzeitu, eta orduan, fase hontan, egotekea oso nekauta, bai? Fase hontan, inoiz baino lo geixo iti berrizete deu. Fase hontan da gorputze berduna da, hoxe, itxi, eta hortxe eon, eta hortxe deskantzau, eta deskantzatzen daun bitartien gorputze bea aida reparatzen, bai? Nik hemen eskuan zauri bat ike baldin maet, bai? Irikitz baldin maet kutxilo batekin, eta hemen zauri bat ike baldin maet, nik honi pixkat, aseguratzen baldin maet, ez zatela gaiztotuko zikintzeatik, nire gorputzek bakarrik itxiko zauria. Ez dauget ibili berri, benga, animo, animo aldek eta benga, ez? Eta hemen zelulak animatzen eta azala animatzen. Ez dauke zentzuik hori ikien, hola bai? Ez deu hori ikien, bai? Konfiatze deu, gorputzek, plano fizikuen, osau ingoula, bai? Ba, duelun berdinik gertatzea, bai? Duelo fazin gaudenin, neke horri espazioa mamertzako. Neke hortan gorputzek zendau bakarrik iteu. Hoi ni neke horri tokia espaiot ematen, nire gorputzek ezin du duelu osau. Ezin da osau barrutik, ez diot eta lahatzen. Bai? Horratikin importantie da, bai? Duelo fase hontan, bai? Horratik hemen zentrako naiz gehiena, bai? Porque hemen importantie da, bai? Deskantzue, negarreitie, lo askoitie, presio gehiegi ezartzie, pixu gehiegi ezartzie, bai? Zehatiken gorputzei lagatzeko reparatzen, bai? Oantxe gana? Eta hemen, oantxe hartzei zute galderi, Eta hemen, hemen, egotea, porque hirugarren gondan bi fase bestela gustatzea eski separatzi, bai? Porque hemen egotea fase bat, nun nire gorputzenekin egotie imposibilitizat. Bai? Gehiegi da nire gorputzekin nire isiltasunin egotie, bai? Horratiken askotan berden norbaitekin egotie, edo askotan norbaitekin egotie espaldin moket aukera, ba, sustantziaren ba konsumitzie, edo aktibo egotie, bai? Sobreaktibidain egotie, unosun mobilei bire egotie, osea, estimulo bilatzen hasi leike naiz, nigandik ateatzeko bezala, ez? Nigandik deskonetakunakoen estimulo bile bezala aztegea, ez? Eta horre behorrek estigula atzen duelo prozesu azten, bai? Horratiken, hemen fase hontan, fase honen lehengo zatixen, dala hirugarrengo fase hontako zatixen nun nire gorputze habitatzie gehiagizat, eta nire isiltasune ez dut sostenitzen, hemen importantie da, junizetela pelotia. Egon, Bai, hori da. Hemen importantie da, bai, nik erderaz binkulos medizina deitzetan jendetan apoiatzi, bai? Esango izute zer dien netzat binkulos medizina hoxe, bai? Nik binkulos medizina ditzeiot, die pertsona horiek nun minekin egoten bakibe, bai? Eta orduan, ni nago minekin, ni nago geizki pasatzen momentu hontan, da zurean anator zurekin gehatzen naiz, eta zuk badakizunez minekin egoten, lagatzei azunei minekin egoten. Eta orduan niretzat, simplemente honlaiken naiz minekin, zure ondun. Eta zure ondun oti minekin, eiteuna da, nire min hau eramangarri oiteu. Eta derrepente, habitabli estan gorputz hau, habitable bihurtzea. Eta aldiz,
ni baldimano pertsona batekin, naiz da asko maite, naiz da gure artin oso harreman hona auki, bai? Baina zuk espaldin makizu, altzaiut ibiliana, jake galdera zen, bai? Alduzu etorri, bai? Bai, bitu, torre, bai? Hemen jarriko da, bai? Orduan, zuzean ere lagune, bai? Bai? Zuk espaldin mazea pertsona bat, dakina minekin egoten, ni etorriko nahi zonea minekin, egongo zaten bora zue, neri, proposatzen gau, jokin, ez teka inbesteako, lasai, ertengo aiz, ez dakitze, bakitze, bai? Egongo zaten bora zue, bai? Neri esaten gauzak, ni hemendik ateatzeko. Esplikatzen naiz? Ta horratiken, asko algea maite, algea izen oso pertsona importantik alkarrentzat, baina nire bizi momentu hontan, bai, zu ezin zaitut gertu euki. Horratik, baina altzea txeri, bai, eskarrik askoana. Eta fase hauetan gertatzeana da, etapa hauetan, oso importantie da hau zaitzi, bai, porque gorputze bihotza oso selektibo bihurtzea fase hontan. Etapa hontan gaudenik bihotzak egiteu, zu bai, zu ez. Osa, oso selektibo da bihotza, bai, da, zuk ematea zu binkulo medizina bat, zuk ez diazun baten binkulo medizina bat. Hau baldimakigu, bai mendoin leikegea, baina hemen askotan pertsona asko gertatzako, hau gertatzen nahi dinin, honez esan nahi du. Osa, ez detela maite pertsona hau, honez askotan sartzea buru hor lanin, bai, eta etigu interferio pilo bat, bai, esan nahi duen bakarra da, pertsona honek min emozionala, ez dula ondo gestionatzen, bai, heldutasun emozional bat ez daukela, beste heldutasun pilo bat eukiko ju, bai, da borontate honen aukiko, baina heldutasun emozional bat o garapen bat ez daukela linea hortan, eta orduan bere intentzio honena izango gala, baina elefante bat katxarri baten bezala dela, bai? Eta ni momentu honetan hain vulnerable nao, ezin detela permitiu da norbaitekin neon, eta gaina geizkixu hartzen, bai? Horratik fase hontan, etapa hontan gaudenin, hirugarrengo faseko lehengo zati hontan gaudenin, importanti da binkulos medizina hauetan apoiatzea, porque binkulo hauek die ahalbidetze benak, nik dolu prozesu hontan, nire gorputzekin egon alizetia. Porque nire isiltasunek irabazi egitenin, eta nire isiltasunekin egotie zatenin gogorra, angustiozua, osea, ezin dete honezke, denbori egizat bidertu itxan, minutu bakoitze 5 ordu ematen nolabait, bai? Ez da hortan dagoetenin gorputze, binkulo medizina batekin nao, eta derrepente aztea, derrepente ez, babitu asko zoto nao, bai? Ze ondo inditen zurekin egotik. Eta zurekin nagoen bilertin, derrepente azta pasatzen nahi zen dueluk, azta txikixo eta gana emateu. Eta gero separau gara, zure etxea juntza da nire etxean ator. Eta iraunik egiten denbora baten. Eta gero berrize denbori irabazten naiz, oso ondo berrize binkulos medizina eta etorriko naiz, ez? Horratik ditzio binkulos medizina, bai? Medizina bat bezala bihurtzela, bai? Botika bat bezala bihurtzeilako harreman hoxe, bai? Eta importanti da gure dueloko hirugarrengo fasi ni baldimano dueluen, bai? Nik hartzi ardura, pertsona hauen gerturatzie, eta pertsona hauei laguntza eskatzea, pertsona hauei esatit hauen ondu notik berretela. Bai? Porque askotan geho baita igual pertsona honek ez daki, igual nahi du, bueno, ez da jutin badiu nahi, orduan igual ez dakite, igual ez dizut otzeingo, bark ez dutelako inbadiu nahi, eta nina osa izaten, nik ez dizut zure denborik endu nahi, bai? Eta orduan askotan, bai, amentxe hauket, medizina eharba hauket, eta ez dut erabiltzen, bai? Bixo nahi deu medizina ejekutau, bai? Medizina egin, eta komunikazio, bai? Historia hau denatik, bai? Interpretazio joko hau denatik, ez deu erabiltzen, ez? Eta orduan, hirugarrengo fasien, lehengo etapa hontan, oso importantia da binkulo medizina hauek eukitzie. Eta espaldi mauzket, bai, beti aldet, ordaindu eta terapia prozesu bat atzi, terapeuti ingozat, bihurtuko zat binkulo medizina hori, bai? Espaldi mauken ere inguruen baldi mauzket, mundiala asko zobeto, bai? Eta aprobetxako baitaren nire sarie indartzeko. Porque olako bibentzia eukitzeitu nien sarie indartu itea pilo bat, bai? Eta gainean, plan hortatiken sartzean maitasuna oso berezixe da, bai? Nik oso resiente dauket, bai? Gu duelo prozesu baten gaudulako nolabait, bai? Ja, laugarrengo fasetik abiltzeia, bai? Baina oso gertu dauzke registruek nire barruen, bai? Hirugarrengo fase hontan egon, ez? Eta maikeetan nire binkulo medizinak ineon da noaino sartzean hor bihotzien, bai? Bihotzin salta bero bat ezela sartzen niri, bai? Ola, goxo eta ematezin gauze bat, ola, bai, sentitzea maitasune bere espresioik, ola, eharrenetako baten bezala, nolabait, ez? Hau da, alderdi hona hauken baita ere beste benefizio bat, bueno, zerbait jartzeatik, bai? Zenba jartzeatik, bai? Ulertza honaino? Bai, ez? Hemen, ontsi egizu kaso, bai, ontsi, hemen, hirugarrengo fase hontan, gero, ailatza momentu bat, ja nire isiltasune konkistatzetena. Ja nire isiltasunekin egotie, posible da. Eta orduan hor gorputzek eskatzeit, igual ja binkulo medizina eta hainbeste apoiau berrin, ni ja mendire jutie,
oni jajutie neu paseotxo bat bakarrik, oni gehatzie gelan idazten, edo musika entzuten, bakoitzek bere modu dauken nolabait, bai? Baina, ailatza momentu bat, ja nire barrue konkistau detena. Eta etapa hori, bai, etapa hortatiken aurrea, kontaktatze dugu hor barrun, da hon jakinduria batekin, bai, itzen giguna, ez dizkigu hitzek esaten, ez digu belarrire hitzeiken, baina antzeman iteuz esate igun. Horrek esateit, jokin, oain amendit irein. Jokin, horre zain beste nahaztu, jokin, ipin jamen ire energia, jokin, harremandu aiona, jokin, retiraua joa indik, bai? Osa, zati horri entzute baldin maixot, zati hori izangoa, nire iparra, nire duelo prozesuen, markako izena, nire tempuek, nire ritmuek, noa jungo naizen, baina askotan jende asko duelo prozesuetan ez da honea iristen, porque bildurra mateigu aurreko fasetan honeaino iriste fase honek, nolabait, ez? Eta fase hau bizi zen deun pertsonak dakigu ze aberazgarri dan fase hau, porque fase hontan ematea barrun eraldaketa bat, bai? Hola oso romantiko zonatzo, baina benetan hala da, bai? Fase hontan ni amendik ni nire gorputza honekin egote baldin naiz, lortukotena da, bueno, gero kareko ju laugarrengo kajoi nigorez, zilak, bai? Baina lortukotena da, ni geho ateatzen naizenin honea, dolu prozesutik ateatzen naizenin, derrepente atzea beireukoet hau dana hazi aurretik zei jokin nitzen, gaur zei jokin naizen, eta zango, wow, ze diferente nolabait, ez? Dakaro, orduan, amendik aurrea, nire bizitza eraikitzen jarraitukoet, gaur naizen nire bertsio berri honekin. Eta nire bertsio berri hau da, nire barrun emandan transformazio nolabait, ez? Eta transformazio honek ahalbidetuko itena da, hau ondoikiek ahalbidetuko itena da, ni amendik aurrea, nire bizitzan aurrean ikun bezala, erabakiak hartuko jutenak, eta hartuko juten bidiek izangoie nire habitatakin bat itxebenak. Porque prozesu honetan nire habitat naturala ezautzet. Bai? Ze binkulo mota din neriek, ze ritmo mota din neriek, ze ambiente din nire ambientiek, zein dien nire pasioak, zerrek, bai? Osa, hau dana eraldaketa hau dana ematea honea. Baina dolu prozesua ez danin bizitzen, eta dolu gogorra danin, bai? Gertatzeana da, prozesu honetan, ateatze gala errenak bezala. Bai? Eta atzea behitzet, eta esatet, jo, ez naiz jasekule izango lehen nitzen are. Esplikatzen naiz, osea, gelditzea, nire zati bat, han bidin nunbaiten hilda geldi baliz bezala, bai? Eta ez da nire zatixi geldi bala hilde, duelu prozesu geldi da ingabe. Bai? Eta askotan ingabe gelditzea ez jakintasuneatik. Ez dakigulako nolain. Esplikatzen naiz, bai? Pertsona askotan ikusietena da, bai? Erderaz deitzeana, rei muerto, rei puesto, bai? Bikote harremanan adibidat ipiniko ez, bai? Bikote harreman bat utzi, duelo prozesun sartu, duelo gogor baten egon, bai? Bigarrengo fase honetan nao, duelo hortan nao, bai? Eta ezin nahi sartu, ona pixke sartzen, eta ezin dut gehiagizat, bildurra hartzei otoni, ez dakit hau manejatzen, honek gain hartzeit, eta derrepente, nere barrun esate, bueno, batea inbertia da mendik, ez? Eta horun, bale, beste baten bila. Eta beste bat hori, bai, izangoa norbait, ez da izango norbait nire habitatakin koherentzian da, porque ondik ez dakit nire habitata zein da. Beste norbait hori izangoa, nahi min hauken zeitan beste norbait hori. Horren, karo, ingotena da, beste norbait horrekin, eraikikoet, hasiko nahi zehoz eraikitzen, baina hain naiz eraikitzen zerbait nire habitata estantokian. Esplikatzen naiz, bai? Orduan, askotan hemen, bai, gertatzea pertsona askotan, fase hontan, bai, onaino hirugarrengo hontan, atazkauta egatzei, bai, zakin denola eman, eta honekin sortze bena die, ez dakit hitze aproposena dan kartzelak nolabait, ez? Porque ez da kartzela bakarri, porque gero askotan hemen harreman oso polita sortzei, eta alkarrekin alkar lagunduta inlaike, ez? Horra jaunitzen transformazio, bueno, hemen ahalko banu nein urte beten, igual hemen 7 urte ningoen nolabait, ez? Alkarrekin baldin bauke gulako, edo igual berandu utzikoet, bai? Baina askotan bidi hemendik hartzeanin, hirugarrengo fase honi hankaiteko bide berri bat sortzetanin, askotan gertatzena bide berri hori sortzeko hasieran kiston impulso hauet, kiston indarra hauet bide hori hartzeko, eta bide hori hartutanin da ematen nahi danin, dana duda die. Ez dakit horti dan, ezken nago seguru, ez dakitze bai, dana duda piztei zeatiken barruko gorputze, ez da holako unizonidatin hemen. Esplikatzen naiz, bai? Baina askotan bide hau hartze dugu,
porque bide hau da, nik aksesible ezautzetan bide bakarra, porque ez dauko beste rekursoik. Askotan ez dakigulako, bai, gestio emozionala nola ematean. Ez dakigu, ez digu erakusten, eta ez digu erakusten ez bakibelako eta ez digulako nahi erakutsi, ez digu erakusten, ez dakibelako ez da nola baita, ez? Eta ikastetxetan eta zorionez geho eta gehiago sartzen nahi di, baina handik oso gutxi, bai? Eta azkenin ikastetxeo Cervantes eta holako gauza pilo bat, bai? Errespeto zukin, hau danan bizitzai, ez? Baina, hauen bizitza hain importanti da, hain gutxi importa du, ez? Gorputz honek nola funtzionatzeuen? Zikero honekin harremanduko gea, honekin biziko gea, ez? Orduan, bueno, hirugarrengo fazin, bai, hau ekarriko nuke nolabait, bai, diferentziatzeko, bai, orduan, lehenengo fazien da, hirugarrengo fase hontako hasieran binkulo medizinatan apoi hau, eta espaldin bauzket, norbaiti ordaindu, bai, eta terapia prozesu bat da, terapeuta bihurtuko zat binkulo medizina hori, nik bilegu arte beste binkulo medizina batzuk, eta gero ia nire bakardadikin egotie disponible izatenin, ia fase hortatik aurrea, egin gotena da, julpu horala ho. Bai? Pixke bajauko aldinera, hotza askoitzeet, pixke bajatzen baiek. Eta hor, gero ia, binkulos medizina hoxetan, ia, zain baldiman naiz, binkulos medizina hoxetatik, ja, barkau, ez nahon sonidukin, nere utzuni ia konkistatze baldimaet, eta nere bakardadegin neotik konkistau baldimaet, hor ja, nere bakardadi entzun, nere isiltasunei entzun, eta nere isiltasunei laga markatzen nundik endan bidie. Bai? Hor, barkau, baina oin bai, oin entzun nahi zu galderia. Bai. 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 Ez da entzuten, igual mikrofono maixo zuen baier. Bai. Aurrera pasoa erdikoa hori, dudak, sartzen zehala noa, bide batetik, edo bestetik egajun, eta gero ja bukaera, ez? Gero beste gauza bat esan duzuna, eta jende asko nahazten dena, eta hori bai importantea da jendeak esatzea, dueloa ikin bitarten eta barrura, tristura hori, eta sentitzen dune, jende asko pentsatzen du depresio baten sartu dela, eta ez da depresioa. Osea, hori, jendea pixka bat jakiteko eta azaltzeko. Osea, jende asko pentsatzen du depresio baten da, ez da depresioa. Osea, duelo baten sartuta eta errespetatu inbarri dut. Bai, hoxeak arretena baita ere, bai. Osea, azkenin, depresio batek badauke beste gauza patologiko bat, beste tratamentu badauke, bai. Osea, depresio bat, patologia hitzetzak gehiagi gustatzen, baina erabilingoet, bai. Patologia bezala hartuko, porque depresioak igual tratamentua berdu, bai? Da enabil tratamentu zatetan, enabil esaten medizina bereziki, bai? Izen laike baita ere tratamentu terapeutiko bat, bai? Medizina gabe, garapen pertsonalakin eta barrun prozesu bat inden nolabait, ez? Baina da prozesu bat, bai, gorputze disfuntzional bihurtu zan nolabait, bai? Disfuntzionalidatea jun naiz, eta disfuntzionalidade baten nago, bai? Hemen, tristura hau, depresio hau, funtzionala da, ez da disfuntzionala, funtzio badauke, bai? Horratik laga inbertzako bizitzen. Bestie da, reparatzeko zerbait, eta hau ez da reparatzeko zerbait, hau da bizitzeko zerbait, bai? Eta bai da egiz esan duzun bezala, bai, jende askok nahaztu itxeitula, bai, eta askotan, inkluso bildurre ukitzeula baita ere, ez? Hola, porque, karo, hemen sartze gehanin, ni hemen di pasau naiz, baino isotan, bai, eta hoentik gene tokako zagiotan pasatzia. Eta hemen sartzeanin, jo ni ja batzutan pasau naizela hemendik, eta ja bideo ondo zautetela, ez? Da, ia hito bakoitze jabakitela hurrengo zetorriko zaten, baina alare, irabazik gorputze eta hartzen hau da, erremenden hau pentsamentutan pentsatzen betiko gako naizela iluntasun hontan, hone betiko arrastagun haula, bai? Eta pentsamentu horiek jaio itei ez da hontan, bai? Eta ikasin berda horrekin neoten. Honek eskatzeu, hirugarrengo fase honek eskatzeu fedie, bai? Fedie ez kanpoko jangoiko baten olako zerbaizi, fedie prozesuen bertan, ez? Eta fedie gorputze dauken kapazidadie, beak reparatzeko eta beak eraldatzeko barrutin nolabait, ez? Baina fede hau, lehengo aldia ite duenin duelo kontzientzia ditziot, hau danan jakinen gainin ite duenin duelo bat, bai? Lehengo duelo kontzientzia ite duenin fedie da. Bigarrengo duelue eite nahi gehanin ja ez da fedie, ja bakit, nire esperientzi xalako.
bai? Baina lehenengo aldixen bereziki kosta huitea, porque hirugarrengo fase hontan, zuz itxuen, nik ez diapa sentitzen hemen didani, bai? Da honek esatezi hortik junbertela, ba, venga, segin goiat, ez? Baina, zaizu, pasatzei hasti, dani igueli guna ba. Dani, ez? Eta hor segitzea nolabait, ez? Eta horratiken bereziki, bai, zaila izetea etapa hau, bai? Etapa hau oso gogorra izetea, baina aldiberin oso transforma hori da, bai? Eta gero, bai, nik ekarrietan, hau ekarri nahi, bai, nik ekarrietan barruko estado hori, esan detan, barruko isiltasunekin, norbean esentziakin, norbean harimakin, ez dakiz itzibil, bai, nire barruko zatirik sakonenakin bat egetanin, ez, eta hirugarrengo fase hortan nahonin horrekin batein da, hor, gezurra emateu, baina duelo prozesu nahu, baina gozie sentitzea. Gezurra emateu, bai, baina ezke agradabli da ana toki hortan egotie, bai, nahi askotan gertauzat, duelo prozesua bizitzen egon, laugarrengo fasea etortzen hasi, ja gorputzei estrukturatzen hasteala, da ja sakon hori ez da olain disponible, porque minek azkenin taladro bat bezala, bai, barroa emate gaitu, bai, baina mine osatzen jutean bezala, bai, ja ez daugu eta inbesteko sensibiliai da profundiai galtzea, bai, hortik gertatzen bezala. Eta askotan horren erteran, faltan bota, hirugarrengo fase hontan, zaon estado gozoso hori nolabait, ez? Porque benetan berezia da, bai, nita nere arteko batasun hori esortzen nolabait, ez? Hor barrun egoteko estado hori benetan berezixe da, bai? Eta horri, estado horri inglesez joy deitezako, bai? Joy traduzite da gozie, baina goze hitzetza gustatzen, bai? Eta ez dut asmau hitz bat, hola, traduzitzeko gaurun joy ekarritet baita ere, bai? Nolabait, hola, nahi gehiena resonatzeten hitze estado horrena joy hau da, nolabait, bai? Hemen norbaitek ezautze bat emazute estado hau, zeitun jakingo zute zerratik hitzeien nahi zen, bai? Eta ezautze ez zeuztenak, ba, mantendu fedie, bai? Bizitzak zuen duelu ekartzei zutenien, ba, ezautu alizeteko, bai? Oin humorez izatez, baina gero hemen gaudenin, ba, ez da humore hortatik izango, bai? Bai, baina onartzin errezena da, ezati erreza da. Baina gero gorputze, habitatzie, ezke garo, hain da erreza kanpotik ezatie, ez? Kanpotik ezatie onartu, bai? Onartu inberda da hola da, bai? Ez zela bukatzen. Eta orduen, askotan, bai? Nik askotan galdera bat ikezutenien, bai? Hartuko galderie da engot generiko, bai? Zerbait esplikatzeko aprotxakoet, bai? Orduan lasai, nabil zure galderi erantzuten, bai? Nabil hortik tira eta zabalin ekartzen, bai? Orduen, berze galduet. Kauen zotz. Hori da, bai? Onarpenana, bai, errezena dala esati hitz hori, bai? Benetan, hirugarrengo fase bat, benetan bizi deun eozein pertsonak, dakigu pertsona bat geizki pasatzen nahi danin, bai? Ala ligera ezintzakola esan onartu. Esplikatzen, rebota itialako, bai? Porque oso gogorra da estado hortan egotie, oso gogorra da duelo prozesu baten gorputza habitatzi nolabait, bai? Da gorputza, eta askotan gorputz honek amendik rebotatzi berdu da negazio oratoriko naiz, da mundukin azarrako naiz, da azarrako naiz zergin, destinukin azarrako naiz, bestera bat aizen bertzun, ez da gize, bakize, eta azarre honek egiten hau depresiotik atea, momentu baten, hor hemen derrepende interra hauket, interfaltzoa da, baina interra hauket, da hor hemen nao, eta hemen gaztauko naiz, porque momentaten kuerdi bukauko zatamen, bai? Porque nuala gero destinukin topako naiz, porque destinui ez dio irazten sekula, bai? Momentu baten pentsatze du iraziko joula, bai? Eusko hor jarrita, baino destinuk beti irabazteigu, ez? Orduan, derrepente momentu baten errendiko naiz da eroiko naiz honea, bai? Baimentze baldin naiz bizitzen, honea etorriko naiz. Eta gero, hemen, astea, laugarrengo fasie. Laugarrengo fasiei, ni deitzeiot arranke txispitak, bai? Hemen esan dut, bigarrengo fasetik hirugarrengo fasea guzenin, ekarri dut nola gure barruko argianak itzaldu itien, bai? Momentu hori oso gorra izatea, ez da erreza, barruko argianak itzaldute bizitzi, porque da, goizin hobetik jaikitzezea, jaiki, ez nau, osaldu, eta behitzezu igual ordu da zezu, hondik behatzixela orden gutxi. Eta egun nozu hondik, nola ez, gorputze dago argianak itzaldute bai, ez du maten, ez, hola, ez dauke bizitzeko gogoi nolabait, ez dauke bizitzarako impulsoi nolabait, ez, bizitzarako impulsoi
mugauta, itzalduta gehatzea. Orduan gero hemen laugarrengo fase honetan, aztezaguna da, pixkenaka, barruko argi batzuk berriz hirugarrengo fasia rekuperau dan bezala, gorputze astea, bai, berriz argitxo batzuk pizten. Eta derrepente azten naiz, ilusiotxu sentitzen gauz batatik. Bitu, plan bat honekin, launen mendire da. Oinarte jenun launen mendire bat, zozain inberkoiat. Eta hoin derrepente, aurreko unin, ohera junda, oherakun esaten, ilusiotxu, txispita bat zaukat, nola bait, ez? Eta fase hau, da erakusteigu, ja hirugarrengo fasin osatzen nahi gehala, eta ja baguzela ertetzen nahi gehala, ez? Ahi gehala ja aurrea ertetzen, bai? Fase honek eukitzu zatia frustranti, txispitak horrati ditzio, bai? Porque da, fantasian, gaur gabin dauket ilusioa bier launei mendiren nijulako, bai? Eta horren zatea, ona, ja ertetzen nahi izan mendi, ja ondo nao, ez dakitze bakize, bai? Niju launekin mendire eta berrez energia gabe nao. Bai? Die txispitak, bai? Oaindik ez da azentau bizitzeko impulsue, bai? Hemen azkenin ikizaguna da. Duelo bat eta gero, gorputze astean inzendatzen, da impulso a la muerte bezala nolabait, ez? Gure barru sartzea bizitzatik retirau eta nire barruko reparaziora sartzea, bai? Eta momentu baten astea jaitzutzea mendik impulso a la vida, ez? Da pultsue, astea berriz, bai? Pultsixue astea berriz, aurraka, bai? Bizitzarun zjun naixen. Eta orduan, movimento hortan, bai? Da agradable baino aldien frustrantie, porque da de repente, zemaen bora hau sentiu gabe nolabait, ez? Ze hona berriz hau sentitzia, baina aztezea ejekutatzen da, ikustezu, ez daukela inderrik, ez? Ez dala sostenitzen, bai? Orduan, txispita hauetan, rekomendabli da, fase honetan baldin mazadute, o fase honetan da norbait baldin mazute, bai? Da, onartu txispita hauek hor daudela, eta onartu, momentu honetan gaudela, aspaldi arrankau gabe honetan, tratora zahar bat arrankatzen nahiko gaine bezala, bai? Nolabait, bai? Kosta ingoala, bai? Bai, emateula arrankatzeula, baina ez duela arrankatzen, bai? Eta hemen da, konfiantza ukitzien nik nire barrun, hoxe ez, ni hartu eta esan, bain hau jaiotzen nahi da, bai? Baina hain nire gorputze reparatzen nahi da, ez? Orduan hain indarra ez da restableziu. Hemen fase hauetan, hemen indarra behotekea. Hemen indarra dauket, baina indarra dator bestinukin, bai? Burrukan eotin indarra da, bai? Orduan ez da benetako barruti etorrin indar bat. Da oposizio batetik datorren indar bada, bai? Burruka indar bada, bai? Hemen indargabe gehatzea, eta hemen berriz indarra, astea nunbaitin jota asomatzen bezala astea nolabait, ez? Eta orduan, indar hori asomatzen astean bezala, txispitai espazioa emateio, baina txispita hori tokia emateio bezala, ikusten, indarra ematezian bazola, baina txaban. Bai, hemen zaindu berdan gauzatako bat, eskerrak apuntotenako nau, hemen zaindu berdan gauzatako bat fase honetan, da burbujia, bai? Porque askotan, nik hirugarrengo fase hau bizializeteko, nik nire bizitza bihurtu dut burbuja bat. Binkulos medizinatan nabil, ez nabil prezisio asko hartzen, nabil ritmo asko hartzen, deskantzo pilo bat egin nahi naiz, nabil egunero bi hiru siesta egin, bai? Nabil oso selektibo izaten jendikin, orduan, modu bateo bestean montau detena da, gaixoi gaudenin ospitalea jutekeanin da ospitaleoak gelan gaudenin bezala, zaintzen nahi zaizkoela pilo bat. Burbuja estado bat, sortze dugu hemen, gure gorputze reparatzi berdulako, bai? Eta burbuja hori momentu hontan, fase hontan, importanti da berrezkue da, bai? Nire energiana zentraute hona izateko nire barruko reparaixun. Baina gero, laugarrengo fasea sartzen azte geanin, momentu baten inderra atorren bezala, burbujatik ateatzen hasi behar naiz. Porque burbuja hori, gu ez geha bizi ospitaleko gela baten. Ospitaleko gela baten gaude, bai, igual apendizeti operau nahuenin, eta reparatzen nahon bitartien, o gaixoi nahonien, o kalenturakin nahonien. Gripekin nahonien bezala, ni gripekin nahonin, ez nihu lanea, hoien nahoetzan da, urpilu bat eratet, naho hortzea baten, ez? Estado baten, modu batea bizitzen, ez dala bizi modu normala, bai? Eta pertsona batzui, askotan, egizako bena da, laugarrengo fase honta, hau jaiotzen asteanin, honek eskatzeit, indar hontatiken, berri zen lehen dauken bizitza hartzea jutie. Eta lehen hartzen ditun pixuk hartzie, lehen hartzen ditun samak hartzie. Ja iruziztatiken, batea pasauko naiz, eta gero batez. Eta gero ja batzutan, egun batzutan, lau ordu loin dejungunez lanea da. Lehen aguantatzen ditun gauzak, eta nekikin, simplemente sostenitzen ditunak, berriz hartzen jumerdet. Eta hor batzutan gorputzen resistentzia bat sortzea, ez? Eta hotea nahi bat sobreprotekzio burbuja hontan sartzea bezala, ez? Hau adibiz asko ikustea, ez duelotan, baizik, sobreprotekziotik datozten umiek, bai? Umiei jezako bena da, burbuja baten ezitzeien nolabait, bai?
min danak entzeizko be gurazuek, ezken ere umik minik ez sentitzeko, bai? Eta orduan, karo, bizitza, oitzeie bizitzen burbuja batetik, gero burbuja hotatik gertetziek, izugarrizko resistentzia sortzeu, eta orduan berrize honeako, ez? Burbuja bueltatzeko joera bat bezala ukitzela nolabait, bai? Baina hori beste egun bateko, bai? Beste kapitulu bateko. Orduan, oin, 5. garrikoet. Bai, esan. Kaldera nahi zuen? Bai, Maier, ekarriko izuzun mikrofonu bazpara? Zekau, nik entzute izut, baina atzin daunak ez, horatiken mikrofonu ingaretuko da. Esan. Bai. Bai. Bai, dantza horta, baina ja, ubikatzea. Bai. Eta niretzako oso importantia izan da, eta igual zuretzako beste gai bat, heriotza ulertzea. Buenukin gaude, nola niburuz, baina heriotza ere ulertu eta horretaz ere oso gutxi hitz egiten da. Orduan, heriotza ulertu ezkero entre comillas, errexagoa da. Da, onarpenea sartzen laguntzaizu, bai? Baina danak ez debe heriotza ulertzea onarpenea sartzeko. Bai, askotan heriotza ulertzea onarpenea sartzeko berdun jendizeta jende mentala. Gu pertsonak gorputz ezberdin dauzkegu, bai? Azkenin danok ez geha igulak. Eta jende mentalak, berriz etegu entenditzie, porque da, nik entenditze espaldin bat ez da tirikitzen. Eta beste pertsona batzuk gain mentalak ez din jendiek, bai? Eta dienak eixo terapian endodermiku edo mesodermiku deitzeio, bai? Diela beste toki batetik funtzionatze benak, askotan ez debe ber entenditzie, porque simplemente prozesu honek ez du ber ulerpenik. Osa, prozesu honek berez ez du ber ulermenik, baina buru batzuk berdebe ulertzia. Bai? Horratik importantia ekartzezuna, bai? Baina matizau nahi detena da, ez da danantzako, bai? Porque pertsona askok ez debe ber, bai? Porque dolu prozesu bat ez da prozesu mental bat. Dolu prozesu bat, barruko prozesu organismiko, emozional, sentimental bada nolabait, ez? Baina batzutan, burue interferitzen azteanin, da buruk espaldi mai lagatzen, horra akzeditzen, da buruk berbaldin mait ulertzi ez egertaudan, ba hor, bigarrengo fase horta jutekea, bai? Eta hemen lagunduko xo, pertsona horri ulertzen ze gertaudan, negaziotik, onarpenea pasago alizeteko, ez? Zentzu itxizu zaten egin izenak? Bai. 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 Baita ez. Ez que danetik ikusia, ditu. Karriko izkitzut, konsultanto gauza eskiten gauzak, bai? Ulertzeko zerregin dabilen baita ez egin. Hone, orduna ez ikusia, ber, denboraz nola gabiltza. Oigo. Ordu lorentxo bat. Erantzun goizut, bai, bale? Eta gau denbori baldin mauket, ez zati hori esplikaukoet, bale? Bai? Etorringo naiz gero, bai? Horren erantzunea, bai, arrazoiakuz, bai? Hola da. Ez, gero matiz bada, bai? Ikusieten matiz bada nola, bai? Porque, bai, ekarringo matize, bai? Jende bat ezaut, oza, hemen, prozesu hontan, amendik honea ies eiteko, hirugarrengo fasi ies eiteko modu ezberdine daude, bai? Eta nik maitetan pertsona bat, eta netzat importanti dena baldima, bai? Nik bai ala bai min eukingoet, bai? Heriotzan konprentsioa baldin mauket, ez? Arima hori beste bere ibilbidin gaula, bere momentu iritsi dela, horrek lagundu jo bihotzien, bai? Edarra hori jasotzia, baina horrek ez dit kentzen min terrenala binkularra, bai? Baina nik ezautu jendi, bor konsulta etorri zat, bai? Gaur egun Instagramakin eta, bai? Hor dago, New Age, bai? Mundua nolabait, ez? Zaldi espiritual pilo batekin, bai? Interpretatzeila alamoruz, bai? Eta ezautu de jendie, ibili duna esaldi hauek, benetan min emozionala ies eiteko. Explikatzen ez que gau, bere momentu iritsia, junda, orduan ja, ez dauken minik, ez que ze ona. Da orduan romantizatzeko ibili esaldi hoxe, bai? Hori izan ez zatia, bai? Horretik nahi nun, karri, kasu bakoitze, bai? Beiraun berdala baita ere, bai? Eta horire gertatzela horretik nola baita, ez? Baina arrazoi haukezu zati horrekin, bai? Ulertzea akartzen nahi izena, hola? Bai? Ba. Orduan, ahora bukatzeko denbora matiko.
Hemen, bosgarrengo fazie, azkenin da, laugarrengo fazien jarraipen bat, bai? Eta laugarrengo fazien jarraipen hontan, dauketena da azkenin nire barrun indarra azalduko ala, bai? Indarra azaldukoa, eta txispita horiek etortzeien bezala, barruko argiak berriz pizten jungo zaizkit. Honek daukena, bosgarrengo faze honek daukena da, nik behiratzetanin, hemen nitzen jokin, ikusikotela, diferentie dela, bai? Hemen eraldauta nahola, ezberdin sentitzetela, hobeto ezautzen naizela, helduo naizela, hobeto dakit zein dan nire habitat naturala, habitata esatetan da, ze harreman mota di nire harremanak, zer rimua nire bizi rimue, bai? Zein dien benetan gustatza izkiten gauzak, bai? Porque askotan apeguatik mantentzea, bai? Harreman mota batzutan, bai? Eta askotan gure habitata ez dien espaziotan gehatzea, bai? Apego hortan katiautan nola bai. Eta honek askotan, bosgarrengo fase honek, ekartzeuna gero da bizitzan erabakiak. Porque lehen balio zina, nola ni eraldauin nahi zen, nik lehen aukenak igual ja ez diten beste balio. Edo lehen dedikatzen nion horri 17 ordu espazio hoiei, eta oin hemen 2 ordu terdigin nahiko dut. Esplikatzen naiz, bai? Eta horren fase hori askotan ez da erreza izeten, bai? Baina ulertu berdeuna da hemen eraldaketa honek, bai, daukena da, nik bidea ondo hartze baldin maet, amendik aurrean eraikiten jarraitukotan ere bizitza, nerekin inoiz baino koherentzia gehiago nengo gala. Ta hori oso aberatza da, bai? Barruntzat, bai? Bizigean gorputzantzat oso aberatza da, eta oso vibrantie da horti bizitzi, bai? Eta honek ematen inkluso klaridadi ematen gehiago, ez? Bizitzan zenaetan, oruntzka jonaetan, bai? Jende pilo bat dago, ez? Konsultan lan aitetenetiken, jende pilo bat etorri zat, ez? Esaten, jo, dauket bikote perfektue, semala perfektu dauzket, kiston lan hona dauket, porque gaina umik eskola malaik ditut, ez da gize bakize, baina nahi zoriontsu, eta duda dauzken noa junaetan, bai? Eta askotan horren azpixen, egotean ere bizitzako eta ezberdinetan, hirugarrengo fase honi tokia eman ezin da, bai? Sortu dut bizitza bat, ez dakitena nerekin habitatin daun edo ez daun. Bai? Baina nola ni ez naon kontaktuen neurekin, ez dut klaridade bilatzen ere barruen. Bai? Eta horren ez da erreza izeten etapa hori bizitzia. Bai? Ez da erreza izeten hortiken bizitzia. Eta hau adibiz asko tokauzat, jendikin, horre, bado mito bazatena la crisis de los 40 deitzeana, bai? Eta tokauzat jende askokin, bai? Konsultan eta lagun hartine bai, bai? Karo, azkenin, bada hor errobera bat, gizartien, ez? Errobera bat badao, suposatzen dela, exitun edo zoriontasun erroberia, ez? Errobera hortan, lehenengo heterosexuala izan behar dugu. Gero, porque ja, homosexuala baldin manaiz, ja, famili xeukitzina, eta ez da gizek, ja, pixik kanpungatzen naiz. Gero, estudiau berdet. Gero, bikotea bilau berdet. Gero, etxi erosiko balkarrekin. Gero, semala bugiko jau, eta bide guztiontan esan dibe hori ala zoriontasuna. Eta orduan, askotan niku, kuestion haure ingabe, nire barrun, sentiure ingabe, ze sentitetan benetan, ia hori nire habitata dan, niku errebra hontan aurra. Eta normalin danai, emateigu denbora, 40 urte iteako, emateu denbora hori dana bizitzeko. Eta orduan da, bideu dana bizidet, bukaeraino, esan dibentokireino, eta jo, nik espero nun hemen, kiston zoriontsu izango nitzela, gore zentzia hau zala, ez? Nola bai, ez? Hau zala, ez? Eta, ba, ez nago niola. Utze sentitzen naiz, bai, da faltazat, ez? Da orduan askotan krisi hontan, astea fase bat, norbean barrun behire asteana jendie, bai? Eta norbea bilatzen, norbea topatzen, eta hemen oso eraldaketa politik ematei, bai? Norbeana, inkluso askotan, famili sistema osun sortzea eraldaketa bat, bikote harremanin sortu leik eraldaketa bat, eta beste batzutan eraldaketa prozesuntan ikustea, ba, bikotik beak ez teula bat ikin alkarrekin, bai? Gure habitatak oso ezberdine diela, eta gure bidiek ezberdine diela, ez? Hau gehiagia bakoitzena, kasuistika oso personala bakoitzena, ez? Baina, bueno, hau habitatan kontu ekartzeko, bai? Nik lehenengo aldiz bideo egin nunin, bai, hemen esaldi bat bezala ipine, bai? Lehenengo aldiz bideo egin nunin, da hemen topau nitzenin, nire barrutik ateatzen espredizu zen, ostia, horidek eraldatzeko kapazide daukena minek. Nik ordura arte nun ezautzen entzun dan haugen, bai? Hola, esaldi hauetan, ez? Esaldi hola guai hauetan minek dauken eraldatzeko kapazidei da horiena, bai? Nire barrun esperimenta haugen, bai? Eta hau lehenengo aldiz nunin ikusi nitzen zertza honerin ezberdin, zertza honerin diferente, zertan eraldau nitzen, zertan bihurtu nitzen, ez? Da zen du, wow, zan minek hau dana eintzik, nola baita, ez? Eta gero ez da mine bakarri, bai? Da baita ere,
nik minekiko ze jarrera hartuetan, bai? Porque mine bakarrik ez da nahikue, bai? Minek inleiken hau, bai, Maier, han eskua da, altzatzeko, bai. Eta, hemen, gauz izango eta gero galdera hartzea izut, bale? Badago esaldi bat asko gustatzatena, bai, psikiatra, bueno, psikiatra baten esaldixea, bai, baina behai hartu nixo, baina asko gustatzea, bai. Eta esaldixe da, lo que nos hace diferentes a las personas no son las cosas que nos pasan, sino cómo reaccionamos ante ellas. Bai? Porque danoi jotzeigu bizitzak modu batetik espaldima bestetik, pixke lehenu espaldima pixke berandu, pixke fuerti espaldima pixke suabio, bai? Eta hau hortik, danok eman digu ez, baina ez, golpe berdinen aurrin, bakoitzek erantzun ezberdin bat hartzeu, eta erantzun hortan dago norbean borondatia. Ez? Nik erantzun hortan erabakitzet zein nahi detan izen. Erantzun hortan erabakitzet benetan zein nahi zen nolabait, ez? Eta horretiken, bai, azkeneko fase horrek onta ekartzailu nolabait, ez? Azkenin, lo que nos hace diferentes a las personas no son las cosas que nos pasan, porque hori gertau zaneri, baizik da, cómo reaccionamos ante ellas, bai? Da nik hola reakzionatzeatik honen bueltan, bakaro, oin honek, hau sortu nire barrun, da hau ekarri du nolabait, ez? Eta hori horrekin bizitzien etzako oso aberatza da, bai? Eta nik gonbidatzei zutet duelo prozesuan zaudetenak, gonbidatzei zutet akordatzen enien, bai? Etapa hauek, bai? Jarraitu alizetia, benetan ezautzeko hau, bai? Ez da izen geldiu nire hitzek, bai? Porque hitzek askotan utzek dien orban esperientzi gabe, bai? Eta ez zaudetena duelo prozesu baten, etortzeza zuten zuen duelu, bai? Zuei destinuk ekarriko izuten urrengo duele, aukera emateko zuen bizitzei amendi bizitzeko, ez? Eta hortan laguntza berbaldin bazute, beti jo, ez? Terapeutaren batena, edo gontan dakin norbaitena jo, eta beti giatxo batekin hau askoz zuzeno juten olai bidi, ez? Eta oin ez han galdera bat zeon, ez? Bai? Atzalde hon da noi. Atzalde hon. Atzalde hon, ointxe zautzu, bai. Bueno, uniatik ere itzeindek, señalado de hemen ume txiki bat, ez dela dueloik pasau, ixet, ez? Baina bai egixerek, ume bat zuitoko bizentzako bera pasau gara. Bai. Oindala 5 urte, gure etxein, zoritxarrez ez moio, nire zemia itoko psikologean lehenko akikei eta 15 egunean amamarratzea. Eta, bueno, nik zakiat negun nola pasau nun, ez? Pasio horiek ezakiat dana pasau nitu noiz. Bai. Baina nire bizeniek, 15 egun horietan bizituen gorabenakin, nik uzenian, bizeniek, biziko oso diferente pasau ditxea behan. Barkau, nola bosmitu gatza iziten, ire galderi entendu inaia, sartu gonan, bale? Erantzun ingo inat. Denbori mateko zeguzet. Nola jakin baiten, pasio horietako baten blokeautan dauden. Vale. Bueno, eta nola bizi zaitu behar, Bai. Bai. Galdera hau zeharra izango zen, oindala 20 minutu, hartziola, lasai erantzuteko, baina, behirau, galdera horren bueltan, ikartetzezin, bai, geu daukegu oso presente momentu honetan, bai, familixen bizitzen nahi egoeran, bai, dauzkeulako bi ume dueluen, bai, eta nik ikustet umik oindik duelun daudela, porque umik ondo ikuste jo, ondo dikuste, bai, gu zaiaugeana da, denbora osuen, umiei seguru sentiarazten, bai, eta etxien ez iskutatzen gertatzen nahi dena. Normalizatzen gertau dana, eta behaixek denbora osuz seguru sentiarazten, bai, gero eixean, pertsona goitzen mundu badala, ez? Gure kasuan adibidez, bi umetatiken adibidez txikixe oso espresibu den, eta horren txikixek adirazi itein ez da honin ondo, adirazi itein horren erreza den nolabait, ez? Porque erreza latzen ikusti noiz da onda, noiz da geizki. Ez? Horren zentzu hortan, zaila izen laikenaen beha eusti nolabait, ez? Beha utzi alizetik, bere emozionalieko pixuen, ez? Baina adibidez zarrena, itxixo den, introvertidu den, orduan geizki da honin retira itezan. Orduan, karo, bilau berditun moduek, iristeko behana, ez? Eta, karo, gu ongaitun egunero, hortxe behixez hartu, eta ikusten, ume bakoitzek, nola gestionatzen mine, bai? Porque pertsona bakoitzea, hemen gauden pertsona bakoitzek mundu bagea. Eta pertsona bakoitzek mine gestionatzeko oso modu uniku daukeu, nola bai? Eta orduan, lehena niretzat, ume badaukeunin, ikusi berdeu ume horren mine gestionatzeko modu zein dan. Eta gero, sortu habitata, atmosferie, kabixe, ume horrek
prozesu hori modu seguru baten bizi ahal izeteko. Bai? Eta adibidez, guk ikusi hau, zarrenakin adibidez akoratzen hau, ikusi genian, hasieran urrundu inoan, da distantzia hartu zinean, eta kontakto fiziko eskainitea, bai, regulait jeunan. Orduan, hitzez gerturatzen maitun behana, konbertsaizio ukitzen itxi jenda juniken, eta ondo da hola esatein. Bai? Baina, akoratzen hau, ikutze genunin, kontaktu fiziko eskaintze gitzonanin, etorri jeunan da, geldi jeunan da, iman batekin bezala hola, harrimait jeunan da, orduan, hola, bilau dinau bere modue, beharire eskaintzeko hori. Eta adibidez, oraindik ikusten hau duelun daudela, porque umik zauden oso, familia baten mine da honin, tendentzi bat egoten, bereziki umiek, bai, baina heldueke bai, nolabait, ez? Familia baten mine basa baldin ba, gu 3 baldin ba familia, bai? Gu 4 baldin ba familia da zuhil baldin bazea, gure movimentu naturala, gu 3 bat ikie, bai? Gu 3 gerturatzea jutie. Eta duelu presente hon bitertin, batasun ontara iman fuerte bat eukiko inau. Duelue bukatzen hastean bezala, berrize soltatzen hasiko aiun, solturu bat egon da berrize beste movimento askio bat eukiko inau, bai? Eta dioen ikusten gure umetan ikusten bai, aitekin, bai, eta aitekin diela behaixen bi figura apegoik fuertena nolabait ez, oso apegau joeri zauken egoendik. Eta horrek erakuste zigun, oaindik, bai, oaindik mine gestionatzen ahila behaien modure. Ez dina dirazten mine gestionatzen ahila, gaina galdetu ezkeo, ez zango eta ez ditun gezurretan nahi, porque ez ditun kostiente. Explikatzen hau. Da hori den modu bat, ekarri lehiketen hola askarri nola turbo sartute bai, hola adibide bat, zeozertako balegarri izen lehiken bai, baina honekin gero ekarri nahi netenaren, nik ekartzen izen hau, bi pertsonan adibide konkretu eden, bai? Ire umiek, bilaurko genian nola gestionatzen umine beak, ikusteko nola sortu atmosferie, beak prozesu hori inalizeteko, ez? Eta alare umi txikix eginin, askotan itxi ikeni, ez? Nik garbi ikusten jat, gurin zarrenak itxi indula prozesун zati bat, bai? Eta atako imamendik urte batzuta, berandu ateako, baina ulertu berino baita ere umik oso tender etortzen zuen inglesetik, oso plana bezala, oso biune dila nolabait, ez? Ume batek bildurrezko pelikula bat ikusten, da igual bildurrezko pelikula horre sortuko zuen inpaktue, igual irango zuen 2 hilabete, Dabi namez txarra ukitzen ezin zein de. Solidu hogean, guk ikusiko nio pelikula hori, asko jota gau baten eragingo zin, urrungo honin igual mauazpizien behirago inatu era, jun aurretik, baina ja berrize, bai, zeiun asentatzen hau. Ba, umi gertatzen baita ere, mine geixegi danin, gorputzek beak naturalki itein zati bat itxi. Eta itein, zati bat itein enkiztau, eta gordetan latzen. Eta gero amendiken, 4, 5, 6 urtea naturalki moduren batea ateakoen. Nola ateakoen adiz, gure zarrean nola ateakoen, etzakinat, baina behixe zabalizagun, hau, amendik denbora batea ikusten goiau, da azteanin konbertsaixo batzuk eskatzen, o pelikula mota batzuk eskatzen, o gauz batzuk, oza, zikon moduren batea zerbaitekin errepresentatzen, zango jau, igual oina idek ateatzen, hasi guazen espazioa latzea. Baina, kar, hau den, kasu konkretu bat. Esplikatzen hau, orduan, askotan, zaile denez, umin kasuistika baten, erantzun generiko bat eman alizetien, hola baita, ez? Baina, kasu konkretu honen, espero ina balixoko gula, zerbait dola, indizik eta hartzeko, matizik hartzeko edo, bai. Bai. Bazpa ere, bai, bat-emate autobusio hartu gara duzio zoze, justu 8 die, bai? Orduan, azkeneko galdera bat hartuko du hortiken, bai? Eta gero ja itxingo du, bai? Guztazate puntualizti, bakoitzeke zuen gauza guiko juste hortik, eta, bai, errespetaliz. Arratzaldo. Bai. Eta beste duelo klase badago, ni adibidez bizitzen hemen, bai. Adineko jende asko gaudela, adibidez bizen pertsonan duelo baten prozesu bat bizitzea. Kasoi dauden pertsonan duelo baten bizitena. Eriotzara gerturatzen ari nak. Zaten, gurasuk zahartzen azte genin. Hori da. Bai. Bai. Eta hori jakin ekonoka, porque duelo da, lehenengo esan desuna, bai. Batzuten soka, beste batzuten onarpena, bai. Bai. Antipatoria, gero onarpen hori osatzen ikusteko, eta hori, pixken prozesu horren denborek ez daula, baina duelo luze bat da. Bai. Nik nahiko onartu da, denborekin da hori, eneko aukixen nahola, baina duelo hori zer da. Bai. Pertsonia onarte, o ez dakit? Ez.
den duelu behar den prozesuen, nolabait, ez? Bera, oso galdera honaen. Nik hasieran ekarri inat, bai, oso, bueno, hasieran ekarri dut, bai, oso modu zean, oso modu generikuen, bai, askotan dela nere bizitzan importantidean forma bat, forma zaldatzeanin, duelu prozesu bat azteala. Eta horren adibide bat jarri dut, bai, bikotarremanan banaketa bat, bai, normalin kasuistika oso generala alako, bai, baina beste kasuistika bada, bai, nere gurasoek ikustetik pertsona osuek, bai, nire guraso ikustetik pertsona osuek, integruek, bai, osasunin daudenak, derrepente ikustie gaixotasun prozesu baten sartu dila, nun ikustetena ja heriotzara gerturatzen egin nolabait, ez? Eta horrek berdine sortzeit. Pertsona batzuk negazioan katiatzeie, da zate, ez, hau ez da gertatzen nahi, eta ez da gizte, hemen burrukan nolabait, bai, gertatzen egin reala bati ukoinez, ez? Eta hemen esango nuke hartuta esan, bai, hau gertatzen nahi da. Bai? Hau gertatzen nahi da, gaixotasuna dugu familien, gaixotasun horren probabilitate asko horreako da, hau dugu, da hori onartu, eta horrek sortzeuen mine hartu, eta hemen ja hirugarrengo fazien sartzea. Eta hirugarrengo fazie, ba, segun nun nahon, bakardadin egotie disponible bat mauket, ba, aprobetxau hortiken biditeko, eta bestela, espaldi mazan nahikue binkulo medizinak bilau. Askotan anaiarre bartien, bueno, edo danalaku nolabait, ez? Baina bilau binkulo medizina hoxek, eta prozesu hori bizitzen aizeaten bezalaxe, momentu baten txispitak azaltzen agertuko ie, eta denbora hontan gertauleike pertsona hori hiltzie, edo gertauleike duelo prozesue lehenu hori zirti pertsoni hiltzi baino. Eta orduan pertsoni hildaneako nila duelo indet. Orduan gero pertsoni hildanin tristura bat emangoit, baino duelo prozesuen nolabait bizitzan indet, porque duelo batzuk bizitzan ikie. Adibidez, adibidi jarri epa, da jaunein bukaingot, adibidi jarri epa, zeana, bikote harremanien, bai, jarri eta adibidie, ni izen naizela, nikuna 3 urte, sentitzen harremano bukau aldan oezaldan bukau. Bai? Karo, ni nijo 3 urte duelu iten, beha estante hau. Esplikatzen naiz? Horrengo, nik duelu egin dut harremanan barrun. Horrengo, harreman hau bukatzetanin, niretzat asko zerrezo izango amendik gertetzie, porque izango emozio batzu gestionau eta praktikamente ja izen laike. Gero igual estrukturalki kontura leike naiz duelun zati bat indetela eta gero zati estrukturala falta zatela, ez? Ze askotan sentiu laike norbaitekin sentimentu galdau zaitxitela, baina horrekin batea sentiu laiketena da gero kontura benetan zemat signifikatzen niretzat pertsona horrek benetan banaketi ejekutau duenin da sentitzen naizenin lur gabe. Bai? Eta hori, bueno, hori beste kapitulo bateako nolabait, ez? Baina ulertzeak hartzen egin izena, bai? Oso galdera ona da, bai? Hola, konpletatzen laguntzei. Earki, ba, venga, dale iziko, azkena, venga. Nik, bueno, ba, bizitzan, gauza pasatzian duelo batzuk. Bai. Bueno, bai, batzuk kostiente eta beste batzuk ez da izena kontura. Baina kostiente pasaudetanik, guztiz ados esan dekenakin, barrutik lantzen ari bat, persona bezala, ziero, diferente ikusten dela bizitza. Bai. Bizitzeko modua. Eta horre lantzen dula, gero etortzen dian, beste duelo, mota... Bizitza bea, bai. Gaixotasun, ba, bueno, beste modua. Bai. Bai. Ez ala bine sentitzen, baina, ire gorputzak, bazautek erramenta bat, laguntzeko, bueno, indartzu hau, bai. Beste modu batean. Bai. Guztek horra okanin eta horra. Eskerrik asko iziko, bai, bat eiket horrekin, bai. Eta asko posten naiz, bai, duelo konsiente bizi zen dituzulako, asko posten naiz. Earki, ba, bueno, pixkenak aizten juteko, bai, 2 minututxo, bai, proposako izutetena da, bai, ni musika txiki bat jarrikoet, eta proposako izutetena da, bai, bakoitzeko hortxe eserite zegoen tokixen, nahi bazute behizek iritzea, nik gonbidako izutet iztea, baina nahi bazute behizek irikite geldiu, bai, eta nire gonbidapena da, bai, momentu baten, gelditzie, sentitzen, ondo, eskerrik asko jutbu, gante, Eusenia nik emaman nitxoala, orain itxan betatzen da izan. Vale. Orduan, pixkanaka hartzi tartetxo ba, pare bainitutxo ez da gaixo izango, bai, hitzaldi hontatik, daramakitenakin nolabait, ez? Ze lagunduit ikusten, nun naho, ze konbertsazio ukitzie ondo ingo zian,
bai, aprobetxautu goin berun gaudela, porque gero horrateatze geha, aztega gure umikin, gure lagunekin, gure bikotikin, danaraguin moitzen, aztega interferitzen da gero ja galdu ite du askotan, ez? Horren bene proposamena da, 2 minututxo hartzia, bakoitzek sentitzeko barruen, bai, bai, hola, ze bat eman ez, enpaketxo bat eman ez, gaurko zaioti da markiten honi. Eta hor, zaudeten tokixen, gonbidatzen zauztet, bakoitzek bilatzea hitz bat, zeuen barruen, resonantzian da ona, sentitzen zuten horrekin, daramaki zuten horrekin, sentitzen zuten horrekin, ikasi zuten horrekin, hitxo bat bakarrik, bai? Hau, hola, laburtu leikena. Eta simplemente holaxe bajuen, zeuen esati etzaldi hori, bai? Indartzen laguntzeko sentsazio hori. Primeran, nire partetik gaurko zonainotxe, bai? Espero dute zerbait eamango zenutela, bai? Hemendik baliagarrixe zuen prozesutako edo zuen bizitzen nahi zeaten gauza hoixetako. Eta akordarazi berriro, bai? 2 hilabetin behin, bai? Jugo naiz ekartzen, olako hitzaldiak, bai? Beti izango zate gonbidauek. Eta hori, beti zaileku naiz gaixek ekartzen interes generaleku izen egin, ez? Orokorri nola abaniko zabala hartu aldunak, eta danok hemen apuntau zaten danok daukuzten ere telefonue, bai? Norbaite baldin guzte gairen joiokin guztaguzten gai honeatik egitie, bai? Nei idatzi, bai? Beti latzi zutet hori ate hori irikita, porque nik hori jaso da zate, bai, bitu, urrena hori ingoet, bai? Ola, hartu ititut baitaren, nola bai? Idaztik ez duzanai urrena hori ingotanik, zenik ero kontrastaile baitare, bai? Zemateaino zabala izen daiken gai hori, edo zemateaino, bai, publiku mugau leiken. Eta hoxe, plazer bat, bai, eskerrik asko, tortzeatik, eta... Itzaldiko momentu izailena hause,